Bizkaiko ekonomiaren funtsezko erronka posizionamendu edo kokapenen aldetik ziur asko garapen ereduaren zehaztapenean datza. Berezko garrantzia du erronka horrek gure lurralde honen kasuan, gure eredu ekonomikoak izan duen ibilbideagatik eta batez ere momentu honetan, momentu horren inguruan azaltzen diren zalantzengatik, ezta? Ez dago zalantzarik Bizkaiko lurraldearen, Bizkaiko ekonomiaren izaera industrialaz. Hala ere, gure lurraldearen bokazio industriala ez da egitura horrek adierazten duen bezain indartsua. Faktore ezberdinak daude horren atzean. Alde batetik, Bizkaiko betiko industria eta oraingo industriaren artean dagoen jarraikortasunik eza, bai geografikoki eta baita gizarte eta kulturaren aldetik ere. Bestaldetik, betiko industria, ezkerraldekoa oinarrizko industria siderurgikoa eta enpresa handiak izatea. Hau da, enpresa handiak ez dute kultura industriala sortzen edo sortarazten badute oso modu mugatuan eta gizartearen oso esparru zehatzetan. Industria zaharraren gainberaren ostean Bilbo handiaren ekonomian industria zahar horren lekukotza hartu duen egitura ekonomikoa gehien bat ez da izan beste eskualdetan zabaldu den industria txiki eta ertaina bezalakoa. Zerbitzuak eta neurri batean energia sektoreak izan dira batez ere lehentasuna hartu duten sektoreak. Bilakaera honek eragin handia du ziur asko Bizkaiko gizartean eta Bizkaiko eragile publiko eta pribatuengan ere, batez ere Bilbo handian kokatzen direnengan. Bestaldetik, azken urteetan beste faktore berri bat azaldu zaigu kultura industrialean, ezta? Kultura industriala bera Bizkaian duen etorkizuna zalantzetan jartzen duen finantza krisialdia lehertu zenetik, Eusko Jaurlaritzatik sustatu diren politikak eta garapen eredua hain zuzen ere. Egiaz, gaitasun ezagatik edo diagnostiko ezagatik edo beste arrazoirengatik azken urteetan Euskal Autonomia Erkidegoan sustatu diren politikak aurreko hamarkadetan jarraitutako politiken aurkakoak izan dira. Ordura arteko garapen eredua baztertuaz eta ulergaitzak egiten diren apustuak eginaz, ezta? Politika horien ondorioz, ez zaio inbertsio industrialari eman behar zaion garrantzia, ikerkuntza eta berrikuntzan egiten ari diren ahaleginak baztertuak izaten ari dira eta alderantziz finantza sektorearen aldeko apustu nabaria egin da. Oro har, gainera lan kosteak murriztekoaren aldeko apustu nabari bat egin da Euskal Ekonomian Espainia martxan jarritako lan erreforman oinarrituta. Testuinguru honetan, Bizkaiko gizarteak eta klase politikoak neurri handi batean gure etorkizunerako hilabala bizikoak diren helburu eta estrategiak ahaztu edo baztertzeko arrisku nabarian daude. Arrisku horiek gauzatzen badira hiru hauek bihurtu daitezke Bizkaiko politika ekonomiaren oinarriak alde batetik finantza sektorea, bestetik energia sektorea eta hirugarrenik lan kosteen murriztapenean oinarritutako eta beraz maila teknologiko apaleko ekonomia. Arrazoia objektibitatik aparte, beste motako arrazoiak ere badaude helburu horiek gure politika ekonomiakoaren ardatza bihurtzeko. Finantza sektorearen kasuan, sektore horrek ahalbideratzen duen aginte ekonomiko eta politikoa, alde batetik. Energia sektorearen kasuan, bestaldetik, zerga politikan duten garrantzia. Eta lan kosteen murriztapenean, enpresarien sektore bat aukeratzen ari den epe laburreko estrategia. Arriskuak beraz, handiak dira. Bai, Bizkaiko ekonomiarentzako eta baita Bizkaiko gizartearentzako ere. Gure politika ekonomikoak ez du baztertu behar ez bankugintza, ez eta energia sektorea ere. Baina etorkizuneko erronkak beste bide batetik joan beharko direla uste dugu. Gizarte aurreratu bat nahi badugu, hiritarren prestakuntzan eta hiritarren gaitasun produktiboan oinarritzea inportantea da. Bizkaiko garapen eredua, garapen eredu egoki bat gauzatzeko. Eta horrek eskatzen du argi eta garbi enpresa txikiak eta ertainak osatutako egitura
industriari eman beharreko garrantzia ematea, eta gure politika ekonomikoaren helburuen artean lehenengo mailan kokatzea. Kosten araberako estrategiak ez du epe ertaineko irtenbiderik Bizkaian, herrialde emergenteek hementxe daudelako, askoz txikiagoak diren lan kosteekin eta prestakuntza eta teknologian gero eta gehiago inbertitzen ari direnak. Eta Bizkaiko ekonomian etorkizuna baldin badago balio erantzian kokatu beharko da. Eta beraz, bizkaitarron prestakuntza eta gaitasun produktibo eta teknologiakoa etengabean handiagotzearen aldeko apustua egitea beharrezkoa da.